kondairak, pertsonaiak, sinismenak, erabateko edo besteko animalixak, baserrixak, horrei danak eta geixau. Jasotzen ditu, oinatin martxan jarri dauen webgune batek eta badako idan epaina, zauzer komunian, danak erabatera edo bestera, araotzekin loturia dakoila. Eta gaur, webgune honen atzean dauzen, bi pertsonekin egin jogu hitzordua. Jose Angel Urkia eta Inaxio Irizar, kaixo bizo iribe. Zeuek ez da, araozko natura eta kontuak. Izeneko webgunean atzian zauzein bi pertsonak. Araotzekin zerikusia, baina gaur pakeleko nino hitzordua hemen aurkeztuko dozuelako. Eta nola baita honen danan jatorrixa hemen dauelako baita, esan geke, modu batera edo bestera? Ordura arte ibiltzen ginen, 2 urtien ibili ginen Wikipedia, nire aldetik, bere aldetik, eta pitiman nekatu ez. Eta zerbait barri zein bizu hau. Eta ziginean web horri honekin, araotz protagonista dakona, artikulu pila bat bertan, Jose Angel esan behar da, idatzi dauen artikuluak zeu zaiela, ez da? Zela banatzen dituzue, ez, lanak hemen? Nik idatzi dut, burure etorri zeten dana, ez? Baina idatzi nire letrakin, batzutan araostar, eta ez beti oso zuzen, baina Inaxio gindoz danak apur bat batura fini, zuberoan ulertu deixen, hemen esaten dauna, eta txukundu formato baten ipini, eta orduan lana bixuna da. Niri idatzi nik inot, soporro bat ikusten bot, o parretxiko bat ikusten bot, idatzi nik inot, baina hau txukundu Inaxio. Horraztu esaten dena, ez da horraztu Inaxio zeu? Horraztu inau, bai. Eta zea da, irakurteko asko da, eta honek irakurri bakarrik zein jo zuzendu denak. Hori da, eta bertan ez, hainbat kontu aipatu dute hasieran, gai asko lantzen dituzula, ez? Batzuk, xomorro bat ikusi eta horrei buruz idatzi. Baina gero dauz, ohiturak dauz, personajiak dauz, kondairak. Zela indozu, ez? Bertako edukixen batuketa hori, batze hori, zelako izan da? Nik larri pentsau barek, ez? Itxian amai entzotixat gauza bat igual, eta horri buruz, ager beste informazioi dauen, ez? Igual, nire izeko bat entzonotzen, ugaztekin gerra hasi aurreko egunean, izugarriko argitasunak egon ziela, ez? Argi eta beste pentsau, egitxa ote dok, ez? Eta azteza begira, internetan dugu ikusik ez ugaztein bakarrik ez, Andaluzien berdin esaten dagoela. Eta horri buruz, informazio bat topaindoz, horri buruz idatzik jendotola ez. Hori da, batzuk aurretik dakitzu? Baita, beste batzuk egin zerbait entzoten duzu eta sospetxi hartzen duzu honen atzien zer dago ez. Eta horri investigatzen abertxoa eta hor Zu zeue, Jose Angel, araoztarra zara, zuk arauz ondo sokendan duzu. Bai, nik oso gazteik urtengen handik, baina horiok behinan jaixua gu araoztarrak izatek arrekin dut beti. Behin araoztar, beti araoztar? Bai, gu biztagu zengo, ez. Inaxio, zu etzara araoztarra, zenbat gauza ikasi duzu ez da, lan hau iten, urtebeteko lan honetan? Bereziki ikasi dut naturari buruz. Arrainak, hegaztixak, landariak, gauza asko, xabuxarrak, nik antzipez neukan. Halako aberastasunik egon altzanik, ez da? 300 artikulu. 300 artikulu. Eta dana daukate argazki edarrak, eleantiak, oso ona. Hori da, horrez webgunean sartzen dauenak, ez? Topoko dago artikulua, baina topoko dago imagenekin, ibiltzekin ondo jantzia. Nik imagenai muxat importantzia handixia, eta testu larrei ez, testu luzienei bilurreko duzte, ez? Lanien ibiltzen hauen metodotan da asko idatzi, gure zeak enkarregok eta horri bat idatzi, bi eta inok ze irakurten. Hemen irakurri biok, idatzi biok 3 hilaratik ez deixela pasau, bertan konzentrauta ez. Eta Twitter bola izan da, boin ekiz dana, eta oso guztu, oso juten hauen hola idazten. Motz idazten. Motz idazten.
320 artikulu, esan duzue, Naturan. naturan bakarrik. Beste, Bestela, danera, guztira 540. Egunero sartzen da, zer? egunero, hau biziri dauen zerbait dago bai, egunia bai, bera, bai. egunero. Gaur goizien zuzen duzat azkena. Azkena, hau izan da... Gaur goizien sartxoa, detxoa sartuko. Atzo sartu dian perretxikuena, zizap perretxiku pinuena. Bai, hau azkenean entziklopedia bat, Araotzeko entziklopedia bat, eta gainera bizirik dauena, ez? Egunero, zuz. Bai, Araotzeko do, baina txoixa Araotzeko bintxua, baina mendaron bexauk eta zean be bai, ez? Araoan landan be bai, ez? Apur bat, Araotzeko izenak ipini erren, Eta ingurua. Antzazun be bai, eta... Bai, eta hor artikulape badauz, ez? Araotz inguruko hauzuetakoak. Bai, ingurukoak, bai, pinitxu inguruko, zatek ingurun bosa politia esetzek, eta horrek idaztio izteia be. Orduan politia ikusten bot, handiko emendik sartu, bai. Zirrikitu matetik badako lekua. Gero egiten duguna da, Anantzeko frailiek bastante idatzi zuten, honi buruz. Kandio Izagirrek iztegi badauka, baina eleantia, eta honek hitza sartzen du bai. Eta gero, Aita Villasante, Bitorino Gandiaga, Paulo Agirre Baltzategi, Martin, bost horrek bentsat asko idatzi dagoen, Araotzi buruz, ez? Eta horren, erreferentzia moan horreik hartzen du. Fraidiez aparte, Iñaki Zumaldeak, Gerardo Alortzak, Felix Kirruk, Ander Lizarraldepek idatzi dagoen. Eta horreik danok kontuen hartzen du. Hori da, horreik danak lekua dako jen. Bueno, referentzia. Referentzietan, esan behar da hori, ez? Oin hau aurkeztu duzuela, baina zuek internetekin bestela aurretipe badakotzuela, ez da? Hartu emana, bixak idazten duzu adibidez Wikipedian, zuk Xen edo Ixan, Twitterren baita. Ni Twitterren hazin zuen, zeaketeko, sare sozialak, jakitia gure nioen, zer zien. Eta Facebook eta entzut nioen da, gazti izan ezten, Facebook zola egiten da, da, izte zuetako, kotilegoa da, eta orduan besta bat, eziko nauk, eta orduan Twitter zegoen da, lehenengo irakurten hazen itzuan, geho, momentu xoaten erantzuteko gugua, eta geho, holako kontu antzekoak, ez, gure zaharra entzundakoak, eta holakoak idazten hazen itzuan da. Ikusten joan jentiek irakurtzen dagoela, ez da? Nik ikusten joan kontu honek inok entzilula irakurtzen gaztia gutxi eta ikusi joan, Jarraitzen jaso dako, Bai, Google batzuk, goiename ondo jarraitzen dugu bertakoak. Zuk Ixa kontu dakotzu, zuk 3 blog. Nik momentu honetan 3, garrai baten eukin nuen 5. 5 blog. Oin 25 urte hasi nintzen, eta erabiltzen hemen unibertsitatean. Enpresa gintzan, enpresako liderrak eta hola, mundu daneko. Honi, 25 urte hasi nintzen. Da gero, sartu neben bloga bai Aloñako lagunekin, eta hori martxan da, eta gero beste bi antzerkiri buruz. Gu beti euskaraz, gu gara euskarazko militantia. Hori da, interneten be, egon deixen, ez da? Euskarak euki deixen leku hori, ez da? Wikipedian hasi nintzen jubilotakoan, hain dela 9 urtea. Eta gero monta honen kursillo bat, Wikipediakoa, eta han fitxo honen Hori ja... Oin 3 urte, Jose Angel. Zeube kuadrillara botu zuen. Nik enak isen ezer, ordena hori beztekoen, lanien ibiltzen hauen ordena hori egin, baina laneko programak ine, KAZ eta CNT-ko makinak programa egin, dola orduan, kosta asko txaten ine ez, baina hona egin ibili behin, ordena hori pendoken itxien, honek erosea inuzten. Erosea inuzten, baina irakutzi inuzten. Irakutzi inuzten Wikipedian idazten, eta esan dutzen, eta hau nola ordaindu biztat niko inauta. Ordaindu biztak, artikulu sartu egiteko hor da. 1000 artikulu sartuko txuet, perretxikulu sartuko txuet, eta hainbeste ez duzten da. Eta sartu jozu? Sartu edik. 1700. Egunian bi? Egunian bi. Egunian bi. Gio pixe sartu txuet, txoixiak eta suak eta erbixia eta koneju eta horreko gozat bai. Eta zuk, Ignacio, zuk baita, egunero sartzeko itxuria edo... Ze hor, kontatu ez duzue, ezberdin idazten duzula. Oso ezberdin gaitu. Zuk oso motzi idazten duzula eta zuk sakontzia gustatzen zula. Nik egiten dut, bi eratako artikuluak egiten ditut, edo itzulita inglesetik, adibidez, ez dakit, Amnistia Internazionala egin dut aurten, bueno, aurten irailetik irailea, asko guztau izaten akabera, Jose Mujik eta Bera Andria,
hau Pepe Mujica, Uruguaiko jefia. Bueno, batzutan inglesetik eta bestatzen errederatik, baina normalien inglesetik hartzen dut. Eta horrek egiten dut itzuli, aste betian, itzultzen dut, eta bueno, eta gero, aurten egin ditut hiru lan asko ematen dutenak. Bata da Eusko Ikaskuntza hemen sortu zen, Euskaltzaindia 1918 zen. Eta Euskaltzaindiako lehendakaitza izan zen Azkue. Eta Azkuek baukan ja sarrera bat, baina oso pobrea. Eta ni miresmen handia daukat Azkuekin. 3 hilabete honi zen. Artikulu hori osatzen? Artikulu hori osatzen. Liburuak irakurri, 160 referentzia sartu nituen. Eta, claro, nola hemen sortu zen, gero irakurri neben Oñatiko Unibertsitatea. Eta joen ere bai, bautzune askokin. Martu neben Oxford, Cambridge, MIT, Harvard, zela zen, da esanen, bite berdinak inbiot. 150.000 bite, bite da tamaina. Horbe pasaunen egora bila. Eta gero korpusak, Oñatiko korpusak. Eta horren saiatzen naiz sartzen luze, argazki asko, musikia, bideoak, pitin bat didaktikoa egiten. Esan duzu, jubilauta zauzeia, baina guztain izatzuela. Honek irakusten dau, internetek edadeik adinik ez dakola. Hala? Guk sormena egiten dugu, sortu egiten dugu. Ez dago edadinek, hori da. Animako zebein beste ape? Hoi da helburua. Animatzen dut jentia, honi bezanotza lehen ego honean, oineri urte hasi ginean, edozein egunetan, edozein horretan, libre, egiten modokondo, ez podek egiten ondo, hemen ez daudiruik, hau da, militantismo gutza, euskara. Fitxau biharrip ez da, ez? Gabien... Lan asko egiten da, ez? Lan asko. Ez dako norbenen satisfazioa da. Eta horrek asko balixo dago, Bueno, jente jubiloak nik uste dut entretenimentu politia da. Honek, X o Twitterretako zenbatek ikusi dauen, hori satisfazioa muten dutzu, ez? Hemen idazten duzu eta ez duzu ikusten, noki irakurten, zenbat irakurten dauen, orduan apurtxu bat, baina bestela ondo. Norbeak ikusi bideo. Norbeak elditu, lan hona izueto, horri satisfazioa, eta euskeri ebe, apurtxua lagundu, ez?